kide batzuk nahi ginoala sortzia holan zehose ez. Txaranga bat, bandatik aparte zehose igual juergara edo hauan agaitxa lotuta edo, eta kidu ginoan ideia pilloa hasieran. Proiektu pertsonal moduan. Ja, hori bai. Berriza sortzia. Lagun batzuen artean sortu dugun txaranga herrikoia, esango dugu, ez gara danak ibarkoak. Zinua izango zen txaranga esperantuan. Gure gustatzen jaku eta... Inglesezen txaranga hitza ez dago, ez? Ja, marching band edo olako zehose, baina, bueno. Hizkuntza internazional. Txaranga bat gazkenia normalian jotzen daudan, Jo izan dagoia tamborrada bat, gero plantxin aratostietan eta jo ginoan, izaten dela bai oso txarangan jotzen da igual Tolosan eta gu plantxeko dugu, baina holan aratostietako abesti, xaketa... Gero igorren joden un korrika egunean, Ja. Bastakit, ja danetik. Hori da, bai. Gero bai, depende zelako publikoa dakasun momentuan, moldatu inbia dozu. Hori da, ez da egogala jotzia igorren korrikan egunean, saiatzen zara jotzen euskal abestixak eta hola, o gero junbia gara berriz igorrera jotzera datorren hastian, eta hori da jaitxetan. Karo, ez duzu, saietuko zara ambientia jartzen, benetan hori da. Benetan jendia animatzeko. Bai, jo izan dugu paso doble. Ja, bai, danetik. Bermeon jo ginoan tamborrada bat, Gabonetan, baina hango jendia zebien superposik, gelditzu zian superposik. Eta eskertuta, konfiantza jartiarren... Hori da, lehenengo bolo bezala, guk exigentzia berdine jartzen dugu. Ja, hori nahi dugu behintzat, izatia musika ona. Hori da. Ideia ez da hori azkenean jutia eta jo edo zer gauza. Ja, eskatxondeu bat ez, baina hori, exigentzia gure aldetin edo ezakit ondo jotzia eta hori, baina da beste ambiente baten. Bandan zauz, formauta hor jotzen, o igual... Hori, beste trajeak hori da, importantia da. Jotzen dugun lekuan be, gelditzen badia gurekin, bueno, a ber. Eta berezikin nahi duguna da be bai, juten garan tokira, ondo itxe, ondo jotzi, eta zeinan hori itxapen non bat. Ja, hori da. Guztia, eta ez, jun, venga, goiaz, edozin modutan, eta... Ez hori ez da. Ez dugu nahi. Hasieratik ondo ingauzak.